Atxaldeon, lehenengo gauza, eskerrik asko, horrezi, konbidatzea mentortzea. Nik uste oso nola lagundu duzula, gure lan nazien den, 2004an hasi ginen, elkartzen, eta publikatu, argitaratzen den ikerlanak, arlo internazionalean, zenuzun bezala, ikertu egin ditugu, eta zen nolako eragin daukan errausketak gure osasunak. Esan bezala, 2002-2004an seginen elkartzen, eta hori, duguna. Aztertzen dugu nazioartean argitaratzen dien ikerlanak. Aztertzen dituztenak errausketa eta osasunak. Medikoa gara, eta gure helburua da, gehien bat, ezagutu zer nolako eragina daukan gure osasunarengan errausketak. Ez daukagu inongo interes konfliktorik. Bueno, gero eta aparte taldeko batzuk gara izleko kideak. Izle da, mundu mailan dagoen talde bat, ingurumenaren aldeko nazioarteko elkartea. Eta gure, herrialde askotan gaude, eta gure helburua pazientea tratatzea eta aholkuk ematea ez aparte da, bilatzen duguna da ingurumen osasuntsu baten sustapen. Gure arduratzat jotzen du. Eta baina esplikatuko zuet pixkat, errausketa zer den ikuspuntu sanitario batetik. Gero, ikusiko dugu, Maialenek azalduko ditu nazioartean dauden ikerlanak. Ulertzeko errausketa zer den oso garrantzitsua da konzeptu bat, fisikako konzeptu bat, da masen balantzea. Ez da zaila ulertzeko, eta konzeptu den arabera, prozeso batean edo erreakzio kimiko batean sartzen den masa eta ateratzen dana berdina da, ez da aldatzen. Pentsatzen badu logiko da, materia ez da desagertzen. Hau zertan gauzatzen da, errausketan. Erraustegi batean, sartzen den masa, ateratzen da nunbaitik, modu batean dago bestean. Beste modu batean esan da, erraustegi batean, sartzen dire hondakinak, esan behar da erraustegietan erretzen den gehiena direla hondakin birziklagarriak, ez dut txarrez. Sartzen dira hondakinak eta 1/21 ateratzen da eskoriak edo zeten bidez. Beste 1/3,6 ateratzen da errautsen bidez eta beste guztia ateratzen da tximenetik. Horrek esan nahi du errausteketak hiru zabortegi mota behar dituela. Eskorientzako, errautsentzat eta gero konbustio gasentzat, hau da, atmosferara. Atmosferara, duzuen duzuen bezala, emititzen da sartzen den masaren 65%. Hor, barruan sartuta, urluruna. Ikusten duzu, tximenetik zenbat ateratzen den. Konbustio gasen artean, daukagu CO2, gehien emititzen dana, baina beste gas batzuk ere badaude. Diosio karbono, nitrogeno oxidoak, sufre oxidoak, gas azidoak, partikula materia xea, diosinak, metal astunak, hidrokarburo aromatiko poliziklikoak, eta beste gauza. Baina nik uste garrantzitsua dela adibide hori. Orduan, ondorio bezala esan dezakegu, errausketak ez ditula hondakinak ezabatzen. Askotan komunikabideetan beste mezua izaten da. Errausketak transformatu bilakatzen ditu hondakinak. Hori garrantzitsua da.
Ikusi duzuen bezala, ateratzen dira zepak, errautsak eta konbustio gasak. Eta egin ateratzen dena da tximenea. Eta erraustegietan sortzen dire baita ere molekula berria. Komunikabide askotan, hau da ikusiko duzuen argazkia edo imagina errausketari buruz. Zerbait arraro ikusten duzuen, bat emate zerbait arraro ikusten duzuen? Tximenia falta, ez? Bai, bai. Baimen integratuaren arabera, hiru tximenea jongo dire zubietako erraustegian. Bat 20 metrokoa eta beste bi 57 metrokoa. Hau edia benetazko erraustegia. Ikusten duzuen, ze tximenea dauzkaten. Ikusi, hau, zein politiaren hau da, bienako erraustegia, egin ospetsu den hori. Ikusten duzuen bezala, horrek ere tximenea dauka. Naiz politia izan, horrek ere botatzen dula tximenetikan. Kombustioa. Eta zergatik handia tximenea gain altua. Ikusi izazue zer jartzen duen 2008ko indifizioa. Las instalaciones de incineración, coincineración se diseñarán. Los gases residuales producidos sean liberados de modo controlado por medio de una chimenea cuya altura se calculará de modo que queden protegidos la salud humana y el medio ambiente. ¿Protegidos de qué? Este gertatzen dago, ez? Honek ja, pista bat ematen digu, ez? Tximenetik botatzen dana, agian ez dala oso osasuntsua. Gero, garrantzitsua da esatea, konbustio gasak botatzen direla pilo bat tximenetatik. Erretzen den tona bakoitzeko botatzen dira 4.500 eta 6.000 metro kubo konbustio gas erretzen den tona bakoitzeko. Hori, pila bat da, pentsatzen dago pixka. Hau da, dokumentu honen arabera. Hau da, mejores técnicas disponibles de referencia europea para incineración de residuos. Hau da, dagoen azkeneko dokumentua. Zene dut informazio berria dela. Hau da, Zabalgarbi. Eta, Zabalgarbi botatzen du 192.000 metro kubo orduko tximenekitan. Naiz eta hola ikusi keri gabe. Honek esan dut, Zabalgarbi botatzen ditula 40 metro kubo kombustio gas segundo bakoitzeko. Pentsa, ez de kantiera den hori. Azken finean, tximenetik atetzen da oso modu sakabanatuan. Aerosol bat atetzen da, ikusten duzu ezer volumena botatzen joan. Egia zen, zenbat eta gehiago aztertu errausketa, antza gehiago ikusten dugu tabakoarekin. Zigarro bat ikusten dugu hor, gramo batzu besterik ez ditu, hor dago tabakoa eta papera, eta biratzen molekula desberdin ditu, eta azkenean errausketan antzekoa da. Errausketan aldea da, sartzen direla hondakin oso heterogeneoak, 250.000 tona hau da Zabalgarbi aritzen dutena, esan ez dela, hondakinak oso heterogeneoa dire, eta zenbat molekula sortzen diren, nik ezagik. Gero baita, nintzako oso bitxia da, tabakoarekin duela urte asko gertatzen zen, ez? Ikusten zen, bioz, biliketako minizka sortzen zela, munduko enpresa potentenak esaten zuten ez, azkenean gaur egun denok onartzen dugu, tabakoak kaltegarria da osasuneakoaz. Guk uste dugu, errausketarekin berdinak gertatuko dela, dauden ikerketak ikusi. Eta zer da ateratzen dena tximenetik? Ateratzen dira konbustio gasak, eta gero ja, bestalde batetikan, eskoria gerozetak eta arrautsak. Konbustio gasen artean, hor falta da, ur lurruna, toxikoa, CO2, dauka bere eragina osasunarengan, eta gero beste guztia.
Itzingo du konposto organikoei buruz. Agian, ospetsuena dira diosinak eta furanoak. Oso, kutsatzaile organiko irangorra dire, oso tosikoa dira, egun grasoan metatu egiten dire, eta, gu jaten ditugunean, metatu, eta gainera, gorputzari kostatzen zaio asko eliminatzea molekula hauek. Horregatik, gorputzan biometaketa prozesu bat gertatzen da. Tximinetikan asko zabaltzen dire molekula hauek. Hau da garrantzitsuna, goian azaltzen dena, 2,7 TCDD, dietildiosina. Eta molekula hauek minbizia sortzen duten, aldatzaile hormonala dire, eta ugalkortasuna gutxitu egiten dute. Horretaz aparte, sistema endokrinoan eragina daukaten molekula hauek, eta hormona guztietan eragina dute, ikusten duzuen izan. Hormona sexualak, tiroideak, insulina, melatonina. Horretaz aparte, fetoarengan ere eragina dute, malformazioak, heriotza, immunitatea, nerviosistema, immunitatea ere, gutxitu egiten dute, eta gero aparte daukate toxizidade zuzena hainbat organetan. Hau da, duela aste batzuk azaldu zen titular bat, sin incineradora supera de un gran de dioxinas, puede tenerse en media hora, hau irakurrita edo zeinek pentsa dezake. Zer hor da, dioxinak neurtzen dire etengabe, eta zerbait gertatzen bada, gelditu eta listo. Asunto da, dioxinak ez direla neurtzen etengabe. Hor da, baimen integratuan azaltzen den informazioa, eta ikusten dugunez hemen, TCDD, hori da dioxinak eta bestea furanoak, neurtuko dira 2 hilabetetik behin, lehenengo 12 hilabetetan, eta gero 3 hilabetetik behin. Horrek esan nahi du, ez direla etengabe neurtuko. Ez hori bakarrikan, muestra bat, lagin bat hartzen da, eramaten da laboratorio batera, eta hortik egun batzutara, aste batzutara, daukazu emaitza. Beraz, pentsa, ea posible daute den titular duztan hartzen duena. Ez dut esaten zientifiko horrek hori esan zuenik, baina behintzat hori bai azaltzen da komunikabideetan. Gero dauzkagu hidrokarburo aromatiko poliziklikoak, hauek ere kutsatzaile organiko iraunkorra dire, eta hauek minbizi sortzen dute. Bitxia da, baina hidrokarburo polizikliko aromatikoak, ez ditu ez ikusiko, ez dira neurtzen. Metal astunak, hau oso garrantzitsua da. Metal astunak, errosketak ez ditu ezabatzen. Sartzen dena nunbaitik anateako da. Zepen bidez, errautsen bidez, edo tximinen bidez. Ez hori da, garrikan. Errausketak metalen biodisponibilidadea eta tosizidadea asko gaitzen ditu. Zergatik, oso modu usian zabaltzerakoan, eta hainbeste kilometroan, eragin gehiago dute. Hogeita 15 metal desberdin identifikatu diren erraustegien isurketetan, batzuk minbizia sortzen dute, arseniko, berilioa, hori ikusten dituzun hori, beste batzuk nerviosistemarako kaltegarri dire, beruna, merkurioa, beste batzuk berriz fetoarengan eragina dute, eta beste batzuk bioa kumulatiboa dira, kadmio eta merkurio bezala. Aipamen merezi bat egin nuke, arsenikoari buruz, eta zabalgarbin, tarteka neurtzen dute, inguruko landaretzan dauden metalak, eta ikusten da, zabalgarbi martxan jarri zenetik, arseniko maila gero taldo dela. Arsenikoa izan daiteke organiko eta inorganikoa, eta ikusten da minbizi sor dezakela azalean, biliketan, arnasen bidez hartuta, edo baita ingestion bidez, edo baita azalen bidez. Arsenikoa garrantzitsua izango da.
materia partikularra. Materia oso txikia da. Hemen esken honetan ikusi dezakegu hile bat zer nolako diametro daukan, 50 metrako diametroa. Eta polita ordin hauek, ikusten duzun hor, hori dire PM10. Hori natural neho litezke, hautsa, polena, bizuna. PM2.2, hori igualdekan txikiagoa dire, baina hauek ja sortzen dire konbustio prozesuetan. Erraustegitan, baina baita ere, gure kotxeetan eta konbustioa sortzen den guztietan, ez bakarrikan erraustegietan. Zer gertatzen da, zenbat eta txikiagoak izan, arna sartzen dugunean, barruago sartzen dire eta sarritezke odolean eta odolen bidez iritsi organo askotara. Hemen ikusten dugu beste modu batean, PM10, 10 mikra eta 2,5 mikra artekoa, PM2,5, daukaten 2,5 mikra baino gutxiago, eta gero dauzkagu partikula ultrafinak edo nanopartikulak, gero eta gehiago dira, gaur egun komunitate zientifikoan preokupazio badago ardura, zeren, gero eta nanomaterial gehiago dago, eta, ikusten da erraustegi bidez, emititzen direla, tximenen bidez, baita daude eskolietan, eta errautsetan, eta, gaur esan bezala preokupazio dago nanopartikulek, nanozaborra ditzen zailo baita ere, eskolietan. Materia xe horrek zer egin daukan gure osasunaren, ikusi da, aurretiko heriotza bakarrela, bihotz gaixotasunak, baita biriketakoak ere, eta ingresoak ere, eta hainbat arrisku talde daude. Bihotz gaixotasunak dauzkatenak, biriketakoak ere, plurinazion amonak eta gure guneak. Hainbat gas emititzen da, errausketen bidez, horien artean oxido nitrogenoa, nitrogen oxidoa eta azufre oxidoak, eta hauek lotuta daude biriketako gaixotasunekin. Dioxido karbono, hau hemen pixkateratuko naiz, hau gobilean dokan, beltzan garela. Erretzen bada tona bat ondakin, sortzen da gutxi gora bera 0,7 eta 1,7. Eta 1,7 tona. Egia esan, erraustegitan CO2 asko isurtzen da, atmosferara. Zuk esango zuen, nola da posible tona bat ondakin sartzea eta tona behi bat etzea zeudi. Erraustegian, sartzen den ondakin tona bakoitzeko, sartzen da aire pilo bat. Ez da egia bakarrikan ondakina sartzen direla, airea ere bai, horregatik da. Eta garrantzitsua da, jakitea, zeudi eragina daukala, neguti efektuan, eta neguti efektuan noski, aldaketa klimatikoarekin eragina du, eta aldaketa klimatikoa da mundu osoko biztanleriarentzat dagoen osasun mehatxurik handiena. Dauden, aldizkari garrantzitsua arabera. Pasako gara eskolietara. Eskoliak goratu nahi dizuet, hondakineak sartzeitugu eta 1/21 eskoriek dira sartzen diren. Eskoriek, dauzkaten, talastuna, diosina, hidrokarburo aromatiko poliziklikoak, eta bere bizibiatuak ikusi da, ekotoxiko direla, mutagenikoak eta genotoxikoak, bat ikerketetan. Errautsa, eskoriak, teorikoki, eskoriak dauzkate, sustantzia arriskutsuak,
baina esateko arriskutsua egin edo ez aztertu behar dira, lehen da bizi. Ez da, aztertu ondoren izan ditezke arriskutsuak edo ez, baina beti lehen da bizi aztertu behar dira. Errautsak aldiz, zuzenean, arriskutsuak dira. Hemen, toxikoen konzentrazioa altua da. Eta seguridadeko zabortegietan depositatu behar dira. Hemen ikusten dugu Txinako zabortegi erraustegi batean nola jasotzen dituzten errautsak. Esan bezala, tratatu behar dira errautsak, baina tratamentu honek ez du aldatzen beraien arriskutasuna. Ikin dutena da gutxitu momentuko lezio behiatzea. Baina toxikotasun hori horrek irauten du mendiak edo mendiak. Eta denboraren poderioz pasa ditezke ingurumenara eta hortikan bazkasareak bidez gugan eragina izan. Hemen ikusten dugu Koruñako errautsak nola gazitzen dituzten. Ikusten dugu hor nola dagoen zabortegi hortan estaldura bat. Estaldura hori ondo zaindu beharko da urte askotan, zeren esan bezala errautsak toxikotasuna mendeetan mantentzen dute. Eta estaldura hori konponduko ez balitz, gertalitekena da hor dauden toxikoak azkasarera pasatzea. Estatu Batuetako ingurumen babeserako agentziek esaten dugun bezala, baita estaldura hoberenak ere, denboraren poderioz ondatu liteke. Orduan, urte askotan zaindu beharko da. Hau da gutxiatea da, artikulu bat. Hartzo, pensan hori. Así se cumple la normativa, no tiene efectos nocivos. Eta pentsa liteke, normativa betetzen bada, lasai honeteke, zer esaten dut normatibak. Hau da, erraustegiaren baimen integratuak esaten duena ez. Hau da, neurtu behar dena. Partículas totales, carbono orgánico total, azul proliferaikoa, hainbat gauza, diosina, amonio, metalak hor daude. Hemen daude, erraustegiak emititzen dituen toxiko guzik, zoritxarrez ez. Hau da, duela 4 urte ateratako ikerlan bat, Frantzian, eta hemen ikusten dugu, ze gauzak ez diren neurtzen erraustegi baten erraustegi botatzea ikunak, ez? Berzeno, kloruro de vinilo, hainbat gauza, hauek kaltegarria osasunako eta ez ziren neurtzen. Dugun, ondorio katera. Kaltegarria dien edo ez. Hau da, Kanadako ikerlari batek aterazun ondorioa, ez? Eta nik uste oso ados honekin. Azken finean, errausketak tardatzen ditu hainbat hondakin batzuk ezabatu egiten ditu, beste molekula batzuk sortu egiten dira, berriak, eta sakabanatzen du tximenen bidez produktua modu xe batean, ez? Orduan, neurtzea. Hau izan liteke, arrazoia, ez bada garantzitsuna, errausketa egiteko, ez? Ezken finean, zeiten dugu errausketan. Sartu, eta sartzen dugun materiaren 125 materia, ikusten dugu errautsen bidez edo zepen bidez, eta beste 175 ez dugu ikusten, baina hor dago. Atmosferan dago, eta hauen maialenek erakutsiko digun bezala, atmosferara isilutako gauz horik eragina izan dezaketen gure osasunaren. Bueno, aurkeztu nauten bezala, ni Maialen Berrudin naiz.
familia medikua eta baitik eta Xabi esan duten bezala, bagoizue pixka eta azalpena zer den gure taldeak egin duena eta ze ondorotara iritsi gara. Bale, diapositibak edo dira gazteleraz eta izango dut euskeraz, eta gero zatitxoren bat gazteleraz egingo dut, eta gero espezazioak esan dola, galdetu. Bueno, hau guk egin duguna errexagoa da, edo, bertzeko errexagoa da, saiatuko naiz azaltzen nola lagun, eta saiatuko naiz ez sakontzen gehiagin. Azkenean galdera bat dago, galdera da zer eragin daukan osasunean erraustegi batek, hori da guk ikertu dugun galdera. Eta horretarako jo dugu nazioarteko iturrietara eta nazioarteko ikerlari egin dituzten lanak begiratu ditugu eta jarraituta metodologia bat medikuntzan jarraitzen dena frogatarriarutako medikuntza edo medizina basada en la evidentzia, horrek bete behar ditu ezaugarri batzuk, ikerketak kalitatezkoak izateko eta ondorioak onartu izateko eta horretar oinarritu gara guk ikerketa horiek irakurketa kritikoa egiteko eta ondoriotara iristeko. Orduan, lehenbizikoa zen galdera zehaztea, ez? Zer ikertu behar dugu? Bueno, gure kasuan ikertu nahi genuen, batez ere Gipuzkoan, zen eragin izango zuen proiektu berri honek, erraustegiaren proiektu berri honek, ez? Eta ze inpaktu izango duen Gipuzkoarron osasunean. Orduan, horretarako, egin behar dira gehienetan, argitaratzen diren ikerketak dira behaketa ikerketak edo estudios observazionales. Hori egiten duena da, behatu edo ikusi zer gertatzen den. Eta normalean begiratzen duena da, arrisku faktore batek zer egin daukan osasunean. Eta hori da guk ikertu nahi duguna ere bai. Kasu honetan, arrisku faktorea izango da, Xaberrek aipatu dituen gai guzti horiek, bai ateratzen direna errautxetan, zepetan edo tximiniatik, eta arrisku faktore horrek zer egin daukan gure osasunean. Orduan, ikusi behar da nik eta behin, orain arte esaten zen erraustegiaren toksikotasuna iristen zela 5 edo 10 kilometroren artean, hori hartu da, orain arte neurri bezala ikerketak egiteko garaian, beti zehaztu behar delako ondo zein den taldea arrisku faktorearekin eragina daukana, eta konparatu arriskuela ez daukan taldearekin. Eta orain arte egiten ziren ikerketak izaten ziren poblazioa 5 eta 10 kilometro artean zeudenak. Baina ikerketak egiten joan diren binean eta ikusita nola tximiniarek egiten duen toksikoen dispersioa oso zabala izan daitekeen, horiek ere kilometro horiek orain ikusten da seguraski gehiago izan daitezkeela. Eta gero ere ikusi behar da zein den haizearen norantza, egun batean nora joko duen, beste batean nora beste nora joko duen, eta horrek eragin dezake aldaketak osasunean egon daiteken eraginean. Baina orain arte konsideratzen zen, batez ere toksikotasun maila altuena 10 kilometroren radioan egongo zela, eta hori dira gutxi gora behar Gipuzkoan kaltuak izango ginatekeen poblazioa, nahiko jende dela. Orduan, orain arte esan dugun bezala, ikertu behar da arrisku faktorea eragiten duen poblazioa, eta egiten dena da urteetan jarraitu poblazio hori eta ikusi urte horretan zehar ze gaixotasun dituen. Eta gero konparatzen da beste talde batekin, ez dagoena kontaktuan erraustegiarekin, eta ikusi horiek ze gaixotasun dituzten. Eta igual, 10 urte barru edo 20 urte barru ikusi zein dituen gaixotasunak eta gehiago edo gutxiago dauden batean edo bestean. Hori orain arte egiten zena, eta horrela ikusten zen, erraustegitik gertu bizi zen jendeak gaixotasun gehiago zituela eta gaixotasun konkretu batzuk areagotzen zirela. Baina orain ikusi da, diseinu hori agian ez dela egokia, eta ezberdintzeko talde espuesto eta no espuesto edo, arriskoa daukan taldea ez daukanarekin, diseinu hori ez dela horren egokia eta zabaldu dute diseinua batez ere ikusi delako material partikulatu da, dela toxiko handia sortzen duen gai berri bat, eta igual ikerketa hori ez zela ondo ikertzen eta ez zela ondo sartzen, eta hori da, PM10, PM2,5 aipatu dena Xabierrek, eta hori zabaltzen da modu oso zabalean. Eta orduan ikertu dutena da, gehiago, PM hori nun ikusi dan, zein biztan duan ikusi dan maila altuago da ona, eta hori konsideratu dituzte talde arrisku faktoreari eragina daukatenak edo espuestoak. Eta PM horiek ez dituen taldea izango da ez espuestoa. Orduan bi ikerketa horiek dira gutxi gara guk aurkitu ditugunak. Orduan, guk normalean medikuntzan eta ikerketa egiten direna beste horretan ere bai, egiten dira saio klinikoak. Saio klinikoak, zer da, farmako bat berri ateratzen denean,
ematen zaie batzuei farmakoa eta batzuei placebo. Eta ikusten da denboran zehar zer gaina daukan. Hori, kasu honetan ez daude horrelako ikerketarik, zeren ezin da jarri batzuk nahita erraustegi baten ondoan eta ikusi zer gaixotasun izango ditu. Horregatik, esan dizudan bezala lehen, ditugun ikerketak dira beraketa ikerketak edo estudios observazionales. Horrek egiten du, askotan, ikerketa horiek ez izatea horren zehatzak, zeren ez dakigu zuzenki eman diogula toksikoa eta sortu du gaixotasun hau, ze izan da gauza bat, behar dela ikusten urteetan zehar. Eta dira ikerketa observazionalak. Orduan hori bizake batzutan zailtasunak ikerketa horiek aurrera eramateko. Eta horretaz aparte, ikerketa horiek begiratzeaz aparte, baita ere egin ditugu beste beraketa ikerketak direla alertak. Euskagu jarrita alertak azkeneko urteetan eta ekartzen diren gauza berriak ikertzen ditugu. Eta hori gertatzen da askotan, adibidez, farmako berriak edo txertoak jartzen direnean martxan. Zuk ezin dituzu ez dara txertoetan saio klinikoak egin edo haurdunaldietan edo horrela. Baina ikusten bada zerbait martxan jarri denean batean sortu dela efektu sekundario bat, alerta bat sortzen da eta horrek egiten du farmako hori atzera botatzea edo txerto hori atzera botatzea. Kaskoetan hori jakituko zen. Zuk igual hasiera batean ezin duzu jakin, baina urteak aurrera zenean ikusten da zerbait gertatu dela osasunean. Eta horrekin, hori dira baita ere beste informazio garrantzitsua ikusten zaigula ikerketa hauetan. Orduan, ikerketa hauen zaitasuna izan da izaten ere denbora. Zeren denbora handia behar da ikusteko ea zer egin dauzkan osasunean. Gainera, ikusi dira gaixotasun asko sortzen dituena erraustegiak dira urte asko behar sortzeko, urte asko behar dituzten gaixotasuna. Gero esan dugun bezala ikerketak ez dira homogeneoak, zeren poblazioa ere ez da homogeneoak, bakoitza dauzka adin desberdineko jendea dago, bakoitza beste bere gaixotasuna dauzka, eta ez da ikerketa batean bezala zuen dezula poblazio bati eman gauza bat eta errexeago ikertzen da hemen pixka zailtasun gehiago dago. Konfusio faktoreak ere egon daitezke, ez zaten da oso garestia eta denbora asko bat. Horrek gainera ez du izaten inolako laguntzarik administraziotik edo gobernutik eta izaten dira ikerketa oso zailak egiteko. Baina, bastante akutu dugu gara ere. Eta, denborarena aipatzen nuen, zeren adibidez, esaten dute, Comité Científico de las Naciones Unidas para el Estudio de Radiaciones Atómicas, 2006 urtean atera zuen, esaten zuen, adibidez, tumore solido bat izateko, arrisku faktore baten ondorioz, hau da, kontaktuan izatea gauza batekin eta horrek sortzen tumore solido bat, gutxienez itxo behar da 10 urte kontaktu hori mantenduta ikusteko tumore hori horren gaitik izan den edo ez. Osea, esaten dutena bezala, nire erretzen ari nahi 3 urte eta ez zitetzen gertatzen. Horren guztia bakigu horrela dela. Zigarroak edo tabakak ez du sortzen gaitza berehala. Etxe behar dira urteak, tabakoa erretzen, eta 10 urte barru edo 15 urte barru edo sortuko duzu minbizia, edo sortuko duzu bioetzero gaixotasunak edo horrelako. Hauekin berdina gertatzen da. Orduan askotan esaten dute, zabalgarrekin adibidez, 3 urtetara egintzen ikerketa eta esan zuten, 3 urtetan ez da zer gertatu. Badakigu hori horrela izango dela. Zen normalean gaixotasuna sortzeko behar da denbora gehiago. Eta batez ere zentratu gara azkeneko 10 urtetako ikerketetan eta ezin izan ditugu aztertu toxiko guztiak, xabera aipatutunak asko direlako, eta batez ere zentratu gara dioxinetan delako orain arte toxikoena zen gaia eta baita ere ikerketa gehienak zeudela. Eta orain gero eta gari ateratzen PM10 eta PM2,5 partikula xea edo mikropartikulen inguruko ikerketak, hori ikusten ari da gero eta ikerketa gehiago dela, hori ere toxikotasun maila altua dakalako. Hori ere ikusi ditugun datu baseak, eta zer hizkuntza mugarik jarri, batez ere, errepetu ditugu 17 artikulu soldoa denak eginda eta ondorioak dituztenak. Gero ikusi ditugu artikulu batzuk, ikerketa batzuk zeudenak, esaten zutenak ez zuela kalterik sortzen errauskailuak, beste batzuk baiez, baina deskartatu ditugu ez zirelako kalitate honekoak. Eta, pixka bat, ikerketa horiek aztertu eta gero, ikusi dugu bai frogatu dutela, sortzen dituela gaixotasunak erraustegiarekin kontaktuan dagoen poblazioarekin. Ikerketa batzuk azaltzen dira, baina ez naiz sartuko ikerketa horiek aipatzera. Sortzetiko malformazioen inguruan egindako ikerketak, erlitze goztiarren inguruan edo abortoen inguruan egindako ikerketak, baita ere minbiziaren areagotzearen inguruan egindako ikerketa dira.
hau da baita ere elkortasunaren inguruan elkortasunaren minbiziarekin, hau da partikula xeena, materia partikulado PM10, baita ere pankraseko minbiziarekin lotu dute, hauek linfoma no-Hodgkinekin, hau da Espainiako ikerketa bat, egin zena nahiko oso ondo dago eginda, 2012 urtean egin zen, eta Instituto Carlos III egin zuen, eta da ikerketa bat egin zuten hasiera batean Estatu Espainiarrean zeuden industria gune guztienak. Osea, bai erraustegiak eta beste industria guneak ere bai. Azkenean baita ere industria gune asko oso zuentzat oso txarrak dira baita ere. Eta gero egin zuten, separatu zuten erraustegia eta besteen gainetik ze ondorio zeuden. Eta bakarrik erraustegiak ikertzerakoan, ikusi zituzten heriotza tasa areagotzen zela minbizika oso desberdinetatik eta heriotza tasa asko areagotzen zela erraustegiaren ondoan bizi zen poblazioarengan. Hauek ikertu zuten dioxina maila sueroan, gaixotasun kardiobaskularrak ere ikertu zituzten, eta pixkat ikerketa horien guztien emaitza izan izateke hau. Aumento de malformaciones congénitas, edo zortzatiko malformazioen areagotzea, ikusi zuten ikerketa horietan, eta adibide zela leporena aumenta el 30%. Hori esan nahi du, erraustegiaren ondoan bizi den biztanlegoarengan 130 aldiz gehiago egongo dela zortzatiko malformazio hori umeetan. Osea, baldin bazeuden bat, egongo dira 30, edo baldin bazeuden 100, egongo dira 130, erraustegiaren ondoan bizitzeagatik 10 urtetara, edo 5 urtetara, edo dena delakoa. Giltzurruneko gaixotasunetan 155 areagotuko litzateke, eta, orokorrean, 0,6 eta 200 areagotzea egon daiteke sortzatiko malformazioetan erraustegiaren ondoren bizi diren emakumeak jardun daudenean ikutzen duten esposizioarengatik erraustegiak. Eta ikusi dute aborto gehiago sortzen direla, baita ere partos prematuros edo erditze goiztiarrak eta oso goiztiarrak, eta minbiziaren areagotzea. Orokorrean, ikusi dute minbiziaren areagotzea dela 3,5 gehiago. Hori esan nahi du, lehen baldin zeuden 100, egongo direla 103,5. Hasiera batean igual ez dirudi zifra oso handia, eta baldin zeuden 100, orain 103,5, behin hori da minbizia orokorrean. Gero daude minbizi batzuk tasa askoz gehiago areagotzen dela. Hori adibidez da osantzekoa gertatzen dena amiantoarekin. Amiantoa hasieran esaten zuten sortzen zuela minbizi bat oso arraroa, mesotelioma zena, eta berez da minbizi bat ez daukana ez dela bat ere ohikoa, eta gazten du dien ez dela garrantzitsua, baina gero ikusi zen, horri inguruan zegoen jendearengan asko agertzen zela eta asko areagotzen zela. Eta hemen gertatzen da berdina, adibidez ibeleko minbiziarekin 130 areagotuko litzateke. Edo pankraseko minbiziarekin, areako minbiziarekin, emakumeetan 1,47 eta gizonetan 1,40. Horren badaude minbizi batzuk bereziki gehiago areatzen dira eta dira poblazio orokorra hartuta zifra oso altua. Eta, honetaz aparte, pixkat aipatu nahi Xaberre baita ere, esan zuten Diputazioa eta Donostik aspaldi argitatu zuten albistea, esaten zutena akuerdo bat egin zutela, ikertzeko, olako ikerketa bat egiteko, behaketa ikerketa bat egiteko, Gipuzkoako biztanlegoarengan, erraustegiaren ondoan bizi ziren jendearengan. Orduan, hori egingo zuten berdina, erraustegitik gertu eta urruti bizi ziren bi poblazio egingo zituzten, eta ikusiko zuten erraustegitik gertu bizi zirenetan eta urruti zeudenetan egingo zituzten ikerketa desberdinak. Hori da, gaur egun Zubietan egingo duten erraustegiarekin eta biodonostegien artean egingo duten akordioa ikerketa egiteko. Baina, ikerketa hori egingo dute. Esaten dute egingo dutela, erraustegia martxan jarri baino lehen, urte bete lehenago, egingo dutela urte betera eta egingo dutela 5 urtetan. Eta horrean, azteko, akordioetara iristea esan nahi duria susmoa badagoela zerbait gertatu daitekeela. Bestela ez dukete ikerketarik egingo. Hain ziur egongo balira ez dagoela inolako arazorik, segur aski ez dukete ikerketarik egin beharko, baina egiten badute da, zerbait susmoa badaukate zerbait gertatu daitekeela. Eta gainera, egiten badute urte betera 5 urtetara, segur aski ez dute zer aurkituko. Ez da, denbora nahikoa pasa, den aipatu dugun bezala, gaixotasunak sortzeko.
Orduan, hala ere, ez du zertarako balio ikerketa honek. Eta aztertuko diren gaiak izango dira dioxinak, furanoak, metalastunak eta... Bifenilos purifurados. Eta ez dute ikertuko PMI-dik, eta ez dute ikertuko beste gai asko garrantzitsuak direnak gaixotasuna sortzen dituztenak. Eta gainera, esan dutenaren arabera, ikertuko dute batez ere arnas bideko gaixotasunak, eta ez dituzte ikertuko sortzeteko malformazioak eta beste gaixotasun asko ikusi direnak lotura batean. Bueno, hori aipatu dugu. Eta hori aipatu duguna, bai, ez? Beraik ikertzen badute ere, ikertzen badituzte ze maila dagoen, Xabirga aipatu duen bezala, ze dioxina maila dagoen, eta esaten badute, legea betetzen du, eta ez da zer gertatzen, hori ez dagoela. Badakigu legea beteta ere, sosoarentzat kategaretzen daiteke, hori da amiantoarekin gertatzen zen bezala. Amiantoa bazekiten, debekatu baino 50 urte lehenago, gaixotasuna sortzen zitula langileengan, eta hala ere egon ziren beste 50 urte, legea aldatzen, legeak sortzen eta legeak mugitzen, azkenean debekatu zuten arte. Eta garaiarra esaten zuten ere bai, baina amiantoak legea betetzen badu ez da zer gertatuko. Badakigu hori ez dela garantia bat horrelako gaietan. Eta ez duzte ikertuko ez da minbizia ez da sortzetiko malformazioak, orduan ez gaia gehien eragiten dutuen gaixotasunak ez duzte ikertuko. Eta gainera bukatzen duguna da, eta aurkitzen badute benetan erraustegiak gaixotasunak sortzen ditula zer egingo dute. Itxiko dute? Eta nor izango da horren responsablea edo gaixo diren poblazio horri zer esango diogu. Genekien, baina hala ere zuek gaixotu behar izan zerate, zuek izan zerate con los conejillos de Indias, demostratzeko erraustegia txarra dela. Hori, iruditzen zaigu ez dela etikoa eta ardura printzipioa aplikatu behar dela hori ez egiteko. Eta gu hasi ginenean 2002-2004 urtean egin behar zen errauskailua Txingudin, eta orduan ere aipatzen zuten egin behar zirela ikerketak ziurtatzeko gaixotasunak sortzen zituen ez. Ikusten dugu, urteak pasa ala berdin jarraitzen dugu lagu izango horala laginak edo los conejillos de Indias ikusteko abertze gertatzen den errauskailuarekin. Eta, hau da beste ikerketa bat aipatu nahi dizuen, atera zen aspaldi albiste hau, jartzen zuen, un estudio de Osakidetza concluye que la incineradora no supone un riesgo significativo para la salud. Lehenik eta behin Osakidetzak ez zuen egin estudio hori, Osasun Sailak egin zuen, titularra gazte dago, baina, eta hau da Osasun Sailak egin zuen ikerketa hori da 2004 urteko ikerketa bat, hori atentzioa ditzen dugu, beraiek guk atera gendunean gure ikerketen berri eskinean ematen, atera gendunean gure manifestua, beraiek atera zuten hau. 2004 urteko ikerketa bat, dela ez da ikerketa bat, da gurea bezala, ikerketa desberdinak nintzen ditue kuaderno bat. Ez dute zera topatu 2004-tik onera demostratzeko, publikatzeko beste zerbait desberdinak. Eta beraiek esaten dute hor, que existe el potencial cancerígeno de las dioxinas. Hor onartzen da dioxinak direla minbizi sortzaileak. Eta gaina esaten dute que hay cierta evidencia de asociación con malformaciones y algunos tipos de cáncer. Ya onartzen dute que hay una evidencia de asociación, pero que ese riesgo es débil en general. Ez hori da aipatu dugu bezala lehenko. Es débil, ¿cuánto es débil, ez? Zenbat portzentai izan behar du débil. Eta, gero jartzen du bai, que menciona la inexistencia de estudios sobre incineradoras con tecnología moderna y que cumplan la legalidad sobre emisiones. Eta guk aputu ditugun ikerketak bai daude errausleku modernoak ere, eta horrela ikusi da osasunean eragina daukatea eta kaltea sortzen dutela. Ez da, pixkat hitz egiten den riesgo débil en general, niretzako ardura jokatu behar da, ezin duzu poblazioa jarri arriskuan por un riesgo débil. Pero el riesgo débil cuánto es? Baldin bagara 100.000 pertsona, pues ya el 5% jende asko da. Eta el 30% asko ez jende gehiago da. Orduan, riesgo débil, baina, claro, zuri tokatzen bazaizu zuretzako da el 100% de una exposizio bat, que puede ser evitable, aldegula ez egin errauskailua, eta gaixotasun horiek ez sortu. Da, gauza bat, ari gala inposatzen poblazioari, sabiendo que tiene un riesgo débil, pero como es débil, pues lo ponemos. Hori da, guiz eguna iruditzen. Zeren ikusten badegu, hilkortasun tasa areagotzen da bastante, errauskailuaren ondoan bizi
jendearengan. Askotan erabiltzen dute ikerketa esateko erraustegiak ez duela osasunean kalterik sortzen, baina ondo eginda badago ere ez da nahikoa 3 urteetan egin den jarraipena. Eta horrekin hori da pixkatuk ikusi duguna, eta nuke nahi duguna aipatu, ardura printzipioa edo printzipio de precaución. Baldin badakigu gauza bat, ikerketa daude, frogatu dute beste herrialdeetan eta Estatu Espainiarraren ikerketan ere, osasunean kalteak sortuko ditula, jokatu behar dugu con precaución, eta ez egin gauza bat, ez inposatu gauza bat, benetan dakiguna kalteak sortuko dituena. Baina badirudi batzutan osasuna ez dela lehenengo edo gauza garrantzitsuena erabakiak hartzeko orduan. Orduan, aipatuko ditut hainbat argumentu atera direla hilabeteetan zehar erraustegiaren alde, bukatzeko eta zer ikusten dugu horren aurrean. Orduan, esaten dute, lehen esarri aipatu duena, ez? Esaten dute askotan, kontrolatuko direla todas las emisiones eta ikusten bada que el nivel de dioxinas aumenta, en media hora se puede apagar la incineradora. Xaberek esplikatu duen bezala hori ez dute egingo, planean ez dutelako horrela jarri eta ezin da egin. Eta gero dute que los filtros son de última tecnología y evitan que salgan contaminantes por la chimenea. Ikusi dugu PM hori, el material particular oso txikia dela eta ez da existitzen filtrorik hori geratzeko. Orduan, ezin da tapatu chimenearen filtroarekin jarrita. Gero esan duguna ere, esaten dute que respetan el nivel de emisiones, respetan el nivel legal de las emisiones, pero eso no garantiza, ez inoiz bermatuko osasunean ez duela eraginik izango. Esaten dute beste industria batzuk ere kontaminatzen dutela, ez enten hori karretera gehiago kontaminatzen du, edo beste gehiago kontaminatzen du, baina gure ez egu iruditzen argudio bat. Gainera, daukagu nahiko arazo hemen industria gunearekin eta karreterarekin eta gainera erraustegiak jarri nahi dute. Xaberek aipatu den bezala, toxiko hauek akumulatzen dira, bioakumulableak dira, asko kostatzen du gero horri gorputzetik botatzea, eta zenbat eta esposizio handiago izan, eta urte gehiago duki esposizio hori, barruan eta arrisko handiagoa dago gaitasunak sortzeko. Ez dute que las de última generación ez dutela sortuko arazorik osasunean, ikusi dugu ikerketetan baietz. Modernoenek ere sortu daitezketela osasunean arazoa. Eta gero, beste albiste bat ona izan zena, Nafarroako gobernuak esan zuela berak ez zuela bere planean erraustegirik behar, eta Nafarroako populazioa eta Gipuzkoakoa oso antzekoa da, eta hori izan da, dukupzatu bat gu, guztagatik jarri behar dugu, besteak ez dute ikusten beharrezkoa jartzea. Eta, horregatik eta guztiagatik, ez dugu errespetarik nahi, ez hemen eta ez hemen. Mila esker.